Kaixo, nik Perikutut izena, eta hau soldat zalea naiz. Kaixo, nik Florentzio naiz, eta itsasoko olatuei beldurra diet. Ni Nerea naiz, hondartza honetako salbatzailea. Eta nik Kanjoni naiz, nire planeto fue betik hartzen ondan zela. Hau eguraldia lasai egoteko hondartzan. Eguzkia atzera nator, eguraldia dago beroen galeon. Jende zirkita apika hor, ezin daiteke horrela etor. Zer Periko, eguzkia atzera? Bai, noski zermotutako gaur itsasoa. Bare dago, oso olatu txikiak daude. Pero agur, hemen jarriko naiz. Hauxe, musika ona! Iepa, bat, bi, hiru! Rock, etxean betiko. Rock, betiko. Musika harina, herriko gozia, alabizia, zia da rock. Ala jainkoa, hau zalaparta. Egunon denoi, egunaldi honekin musika primetan zuten. Aizu, mesedez, martxa, oso musikan doetua benetan. Aizu, asora altzaizu. Iepa, bat, bi, hiru. Ea asora altzaizu bajuago jartzea. Ai, mesedez, meseagoa. Batzu uste dute, hondartza ferraientzat bakarrik dela. Zer deskarte nezake orain? Baino bat hartzera ez degoke gaizki. Kontuz, Florentzio, ura oso hotza dago oraindik. Bai, baina nik poliki sartuko naiz. Olaturik ez dago behintzat, bare dago. Bai, baina nik flotardorea badezpada hartu dut. Ondo, lan gutxiago niretzat. Badaki, baino bat hartuko du. Hile egingo nahizu edo re. Ja, epera bago. Egiteko baino atetik. Baina ez dago hemen lasai egoterik. Oilua, argazkia. Beno ba, gimnasia egiteko orduan iritsi zait. Bat bi, eta orain besoak, bat bi. Hori bakarrik behar